Zorionak, Lizarraldeak beti sentsazioak ematen dizkizu zuri, bigarren izan zinen Zirilo Zunzarrenen, juniorretan ere Lizarran irabazi zenuen, eta aficionatu mailako lehenengo garaipena behintzat, hemen Lizarraldean aiegin lortu bezu gaur. Nola junda guna? Bai, eskerrik asko, bai, egia esan aparraldian maten du ondo nijula eta bai, hoxe, guztua. Nola junda gaurkoa? Oso gorra, xeratikan eskapatan eta karrera borrokatu izan du da. Eskapa handiak india, ekipoak lan handia egin du eta bukaeran barrematatzea lortu dugu. Eta amaiera horretan, esaten zenuen, taldetxo handitxo bat zegoela eta hor arrematatu behar zenuela, lortu dezu segundo eskaseko errenta txiki bat, Bai, bukaeran pelotoi osoa juntatu eta bukaeran Iker Perezek atakatu eta bakarrikan nindu martxa eta ekipoa jarria tiraka oso fuerte eta azken rotondako rekta hortan harrapatu dugu. Geho atakatu finisherreko korredore batek eta bere atzetikan junga eta rematatzea lortu dut. Zorionak. Eskerrik asko.